Beste urte batez, Astra iluntzeak aurkeztu dira. Astran bertan, uztailaren batean, hasiko dira Astra iluntzeak, Astran bertan, 8:00etan, Moxal eta Aitor Etxebarria izango dira, eta horrela, uztailaren 1, 8, 15, 22, 29, eta abuztuaren 5, 12, 19, 26, eta irailaren 2an, Danetariko emanaldiak izango dira. Besteak beste, Moxal eta Aitor Etxebarria, Kristina Narea, Liliada Berezia, Amaia Miranda, Belatz, Bandana Azul, J. Martina, Lester eta Elisa eta No Name, Sound Riders, Eskarrege eta Mio Tones. Azken hilabetetako egoera ez da erraza izan gizarteko hainbat sektore urbanako zileragientzako. Eta parez pare dugun egoera ikusirik, lehenik eta behin balioan jarri nahi dugu konfinamendua zehar eta atzean egotea gokitu zaigun garai horretan, zaitasunak zaitasun kultura alternatibatik etxeetara heltzeko egin den esfortzua. Berakatzoparen bidez, listu irratitik, txingiliaden bidez, komunikatu gara, izan gara komunitate. Astrako bizikideen artean ere, sekulako elkartasuna eta babesaren zantzu. Eta torri diren zaitasunei aurre egin diegu eragilez eta banakoan kompromisoz. Azken hilabetan ere, lanean ibili gara, Astra berriz eta beharrezko balditza zendurri guztiek eta berme guztiak errespeta daitezen, zutzulera diseinatzen, segurtasun protokolo bereziak planteatzen, erabilera bera, arduraz, arautzen. Gaurkoan ere, Astraren parte izaten jarretu nahi dugu guztiontzako eskaintza bat egitera gatoz. Astra kultura da, eta hutsa kulturari gabe. Bizia emango diogu berriro ere, bizitzeko plana orkestera gatoz gaur. Inoiz baino indar gehiagorekin, inoiz baino asteazken gehiagotan, eta inoiz baino gehiago presente izanik kultura txikia duen garrantzia, eta guk honekiko dugu behar, ardura eta lotura. Aurten nahi bat aldukiko dugu, sustai eta abuztuko asteazken eta hainbat eragilek parte hartuko dabe antolakuntzan. Aurten protokoloak eta medidak erizeteko kumplidu, sarrera bidez izango da sarrerie, 3 eurora gongo die, amute drogeria zautuko die. Pertsona bakoitzak 4 sarrera baino zingo duz erosi, eta astero joango gara urrengo asteko entrada jartzen. Bukatu aurretik, segurtasun protokoloan eta arduran berretzen nahi gara berriz ere. Guztion erantzunkizuna izango da modu arduratuan jokatzea. Gure aldetik, distantzia mantentzeko bitartekoak zein higienea mantentzeko beharrezko tresnak eskainiko ditugu. Baina bakoitzaren ardura izango da, dena ondo atera dadin, aletxoa jartzea. Inoiz baino gehiago eta gogo gehiagorekin, da arraro honetan Astra ere baliabide guztiak eskaintzen ditu, Gernikaren aisialdi eta kultura alternatiborako eskaintzeko eta berriro ere, beti egin bezala, herritik eta herriarentzat. Eragileen gandik, herritarron gana, eskainiko dugu gure honena. Zu barik ez dau, gora kultur eskaintza herritarra. Gora! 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 Gora!